Proiektu honen helburua zen batetik Oratxean daukagun Tala izeneko parkea zabaltzea eta berdegune berri bat sortzea, Bermeon, eta aldi berean inguru hau, kostaldeko inguru hau, bere paisai eta ingurumen aldetik balio handiaz daukan gune hau errekuperatzea, berreskuratzea, gauza biak uztartzea. Aisialdiko ekipamendu edo azpiegitura berri bat egitea eta era berean ingurua berreskuratzea. Urtean egin duguna da betidaniko oinezko bidea konpondu, egokitu, eta beste bidetxo bat egokitu, holako ibilbide borobil bat eitzeko, hemen itsaslabarran ondoan. Momentu honetan gaude bertoko zuhaitzak landatzen, Artadi kantauriar ekosistemari dagozkien espeziak ipiniko ditugu, artea, artelatza, gurbitza eta bar. Eta era berean, jenteak solasteko zelai edo espazio libre bat utziko dugu. Ideia beraz da ingurua errekuperatzea eta era berean berdegune berri bat sortzea leku honetaz gozatzeko.